eta hori jabanek izan, seguretan eziko neban, beti etorri ez. Plenutan, normalin beti etortzen itzen, egunen baten ezin izan eban etorri, baina, bueno, egitzen etorri izan, nik ezin ebalako eta ez bat. Parkatu zatezu emoztea momentu baten, A ber, lehenko puntuena, aktan jartzen dagoena, baina ondo jasota joa dago ez gara. Da, onartzeko. Ez egotean, gero, onartu dalako modu baten edo beste oso batekin esposozik dagoz, igual amaiera eta dokumentetako gehiago ez. Ados, bale. Nahi eta dinotzu ez, igual ez dakintasun nahi egitea da. Bale, ados, iratxe errementeria. Vale. Orduan akta jasota dagoen moduan, onartuta. Eta gero, berbera lekarken horretan, kaiko guarxi. Baso lur batzuen mugaketa. Hor daukauz baso lur batzuk Lakuzkain bueltan, erosizienak, eta erostien eta eskrituretan eta desadostasun batzuk antzeman ziren, eta horrek argitu egin direz, argitu da berroitzabe zailtzaileaz eta jain da hori dana zuzen jarri, eta ez dakit dokumentu horiek justo ez eben bilandu, edo? Ez da bukago dokumentu ikusteko, eta hor du plenotik pasatzen toketan da, bai? Onartzen da, edo ez da onartzen. Ados? Izte goztu ziretzen bakarreko pina bat, Bai. Bai, betu, kontu izan zen, lur batzuk erosi zirela, eta izan zen Ana Nikolson zartzailea. Zegoazan eskritura dute, orduen, iziren referentzia katastroi. Gero, hartu bendu zen, neuketa bat erabak izan egitea, izagoen inkorrurrek, eta hasi ziren apurrok egitzen amare kolorea eta ikusten zen, saldutako metroak zirela benetan gehiago, neurketa horretan agartzen zirena baino. Orduen, egote zagonagatik beste batzun eskuetan egoazan hor lurjai batzuk. Eta etzetan dut okerreztan abi, 500 euro bat edo goetatu beharko dauzela Ana Nikolsonek. Baina hori da gauza bat, azken ematen, da erosketaren ostean ondo gelditzea mugarrik eta ipinteko zeinena zer da, horregaitik egin da mugaketa espediente hau. Eta patetan dana da mugarri ezartzea, ze danak ados dauz, kolindante guztiek ados dauz, eta patetan dana da Ana Nikolson horren jarrikun, joatea notarikara eta egitea zuzenketa eta bera bultatuko dau hori diru zatara. Horretako bat ez da uste. Danok ados. Bake epailea proposatzea, epe bat emota izena eta emoteko, eta printzipioz ez da barririk aurkeztu, eta lehengo azken guztietan egondana bake epaile, txaro gido eta prest dago jarraitzeko. Orduan, ez dakit, ontsa zertokatzen jaku, onartzea hori iratzen? Bai, hori da, proposamen bat egitea, zeitzen da pena estatuketan udalean, proposamen bat, hori bera, eta bakarrik bera bialdu behar da, udala bialduko dauz beren izenean, ez dakola batera garretasunen arazun hori lehenkoa. Horregaz, bai, eta baterezitasun bai. Eta, jazta, horregaz amaitzen da, barriro izendatuko dure beste urtetarako, Orduan txalo proposatuko, eta aurrenengo daue espedientik eta laugarren puntua, kreditu aldaketa batzuk, bai? Komunaz banaka, 5, 6, 7 eta 8, edo 5, 6 eta 7 dire lehenagotik etosenak, bai? Aurreko agintalditik. Zelan egin bi pleno eraketakin eta ez dire haitzen emon, bale? Orduan honen barri, baino, igual argituko zu. Kulturaren sustapena, irabaztez morik elkartei, udaberriko festa multikulturala eta emakumeen itzuliaren faktura batzuk, dira 5. Seigarren kreditu aldaketa, kiroldegian 2 kamera gehiago eta elektrizitate lan gehiago eta guagon margotzea, lehioak eta kanpoko aldien, eta motogomba txikinen baserrirako. Horretxeke gastuek.
zazpigarrena, kiroldegia, edifizioa eta bestelako eraikinetan giroa plakak jartzen, hori gehiago bueltaka gauzen kontu bat, bide batez. Eta hori izan da, 7 ez da, 8. Betzeko proposatu zen, hori txorroetara bideratzeko, horregatik ditzen da txorroetara bideratzea bai, horre, zegoen nehiku zegoen sortze ban, temperaturi hori da, pentsatzen txorroetara bideratzea zuen azte hori suposatzen. Hoxe da, besteko, besterik. Kasuan, obrak indarrez, amaitxu da bezberandu, eta, hortxe gabez, ia martxan teknikoki, martxan pintzi eta eraso barik lortzen dugu. 8. kreditu aldaketa, alkate berriarentzako ordenagailu barria, zaharra EAJak erabiltzen jarraitzuko dau, talde politiko moduen, eta liburutegirako beste bi portatil behar ziren erosi. 9. kreditu aldaketa, hilerriko obra, egingo die laster, ja bizita hortxe, jaztionein da, bigarren fase bizitazio, bigarren aplikaketa bat. Aurrekontuak eta hain zienien, hau lehenagotik datorre, aurrekontuak akatz bat jaso ban, bai? Bezan. Bez tipo bat jasotze ban, baina berez beste tipo bat toketan jakoan, eta hor desadostasun bat gontzan, benetako aurrekontua moldatu da, eta hor 30.000 euroko diferentzia hori. Konsignaziorik ez eukonez, kreditu aldaketa bat egin behar izan da. 10. kreditu aldaketa, jaizetarako erabak izan, arraska batzuk eroskie paiala egunien, iturrisetan eta sortzen ziren zikinek eta aprobetsatu da dirue, margo lehiaketarik ezan ezein, hortik egin da kreditua hartu aldatu ez. Ezken batien konsigna beretik edo zera beretik. 11. Oso asko dagoz, bai? Batetik, interesak goruz doi ezala, eta orduan interesetako partidan, moldaketa. Kiroldegiko rokodromo barriz kantza ondoan egin dana, izan rokodromoa, baina, klaro, ezan kontuan hartu rokodromoa egiteak eskatzen dauela segurtasun aldetik koltxoneta berezi bat garreban, eta, 2.000 euro. Errentinean zegoen barredora erostea, errentinean egon da gero, 24,20 euroko diferentzia bat eskatze bat. Aurreskolan galdara apurtu zan, eta 20 urteko galdara zala ikusitxe, konpontzeak 2.000 euroko kostukola ikusitxe, barriz eroste erabaki da. 16.000 euroko partida hori da gitxua, informatikoki momentu honetan udaletzien dauke usan softwareak eta sistemak seguruago bihurtzeko batetik softwarea aktualizatu beharra, hau 365, Microsoft 365 era pasau beharra, 2010-etik aktualizau barik egon dire, eta gero segurtasun kontu batzuk identifikatu dira, gune segurtasun gitxikoak, edo udal sarean, eta hori derrigor konpondu beharra. Gure proposamena zen, hau 2024an egin agizetie, baina berak enpresak proposatuzku ez premiazko kontu edala eta horten etxe eta horregatik egiten da kreditu aldaketa bitxartez. Bizkorreko aurrekontua, 4.000 eurokoa, hori da Kirolegi ondoko tunelean kamarak jarri alizeteko, segurtasun hoberen diktatorren kontu hori konektatu alizeteko hango kamarak udaltzaingoetako bengo ordenadoretara sistema egokitu behar zan, eta 4.000 euroko hori. Komunikazio planerako 18.000, 15.000 euro baino ditxagokoa da gehi bezak. Horregatik gineak alkate dekretu bidez. Hau da, identifikatu eta lehen dipe identifikatzen zen, udalaren komunikazioetan gutzunean, bai, jubilatuekin zela komunikatzen ginen, informazioa beti esala heltzen herritarren gana, edo herritarren beti izate ben nien asonekin enterau, edo besti, ez da, eta orduan nola edo zer komunikatu, nola komunikatu garraren herritarrekin, enpresa bat egin komunikazio plan bat. Gero, komunikazio plan hori implementatu egingo dugu ja udalean, badaukagu teknikari bat horretan aditua, eta ja izan bertzateke implementatzea.
orduan komunikazio plan hori, egiteko dirua. Atxondoko pisuetan, horrek dire emergentziasko pisuetan eta daukegu zan, hobekuntza batzuk, lehio batzuk eta konpondu ise 5.000 euro. Bekomenta eskola, berogailu sistema erregulatzeko lanak. Hor aurre ikusitxe eguen berrizarre enpresakin energia planean, sistema bat ezartzea, beroa eta erregulatzeko eta hain konsumo edifizio guztiak martxan ez eukitzeko eta regulatu alizeteko eraikin edo gune bakoitzeko kontsuma. Edo zelan partida hoia pasatu bada topatu dugu zailtasunak hori martxan jarri alizeteko, eta orduan aztertzen gabiz. Badugu sistema zaharkitu batzuk, orduan alperriko izango dela, igual sistema aldatzea eta enpresagaz gabiz hori aztertzen. Gaztelekurako koltsoneta, gaztelekuan badaukie eurek tela akrobatiko bat eta hori erabili ezkero gaztiekin, ikusten zen, segurtasuna bermatu beharra eta 1.000 euroko koltsoneta potolo bat erosi da. Eta gero gerra zibilei bilbidea osatzeko, hasierako presupuestotik edo prekusitxegunetik gero enpresak eragitako presupuestoen artean diferentzia txiki bat egon da eta hori aktualizatzea. Edo zelan aipatu behar da, hau gero erretiartasunen aukera aipatuko da, baina proiektu hau erabaki dugu aurten aurrera ez erabakie epe gitxi daulako eta aurrera eraman behar gaben enpresa gainezka daulako eta orduan ez da bideragarria aurten enpresatik eurek ez hausko, nahiago da bela datorren urterako lagatzi, ordu berez, diru hori ez da gaztatuko. Eta azkena, 12garrena, ustekabetakoak hauek dira, goten diren luzilak edo urolak edo horisek edo kalte batzuk suertatzen diren errepidetan edo lakuetan ustekabeak sortzen dira, Goierrin eta Iloro aldapan marinan sortutako ustekabe bi horretarako, gero diru laguntza bat diru sarrera bat egongo da, ustekabe horrek diru sarrera bat ekartzen dabe, eta horretxeke sartzi izango litzateke. Horrek intzen da barkatu gatzen, horrek intzen da diru laguntza hori ez dara azkenien, horrek intzen da diru aldapako da, diru aldapako Goierrikoa da, diferentzia urtetzen da, ez da? Hori da, diferentzia urtetzen dena, Goierrik aurrekontuan sartu zen, eta azken zuten eman, beraz orain aurrekontuan sartzen da diferentzia, aurrekusik hauen diferentzia. Eta behan dago diru sarren aurrekontua, Iloro aldaparako jasotakoa eta hoxe. Eta gero hori gizar eta astorreriko beste zatitxo bat. Horretxeka. Horretxeka egin beharko. Honek izan dire haitzen emoteko, honek ez dire ezer onartu dira. Bosgarren puntua eskatzen dago onarpena. Apur bat, igual historiko bat ez daukasun duentzako, saiatuko maslago egiten eta argi. Bidaurretako sektorea garatzeko eguenien, aldi berean udalak, eran momentuen bideratu da, eto eneban, rotonda eta zarrela. Hori izanean eta afektatu batzuk, jabe batzuk egon ziren afektatuak, eta jabe zehatz batzuekin hitzarmen bat sinatu zen. Euren lurretatik pasatu alizeteko errepidea. Hau da, ez dakit urtea, iratzek esango dau zehatz, baina Javier Alberdin sasoiko orduan badire urte batzuk, bai? 2006koa. 2006koa, hori da. Hitzarmen horretan, azken batean hitzarmen hori plenotik pasau zen, eta hitzarmen horretan jasoten zen, variantea etorri aurretik edo, baldintza batzuk betetzen bazituen, eta hori laga ezkero, udalak ordainduko zela indemnizazio bat. Hane dauki txabola bat, eta ondino dela dauki. Epea heldutakoan, hitzarmena amaitu zen epea heldutakoan, udalak ulertzen da, hitzarmen amaituta dagoela, eta eurek ez dabela aipatutako baldintzak bete. Ostera jauriek esaten dabe, baietz. Guk ulertzen dugu, epea amaitu zela eta eurek ez dabela bete beharren baldintza bete, eta gainera bestalde batetik hitzarmena ere amaitutzat egon genke, lege barri bat daudelako esaten dabena, lege barri bat. Bitarte horretan sortu da lege bat, esaten dabena, egintza hitzarmenek, edo hitzarmenak ez dakitzen bat urtean behin, 3 urtean behin, zuzendu idatzen zozer txarto esaten bado, aldian behin barriztu behar direla. Ez direla betiko eta barriztu beharra, eta hori ez da hitzarmen honekin. Orduan, hitzarmen hori plenotik pasau zen ezkero, hitzarmen hori indargabetze ere plenotik pasatu behar da.
eta hori da apur bat ez dakit iratze zozer falta duten, esplikatzeko. Ondo zuzendu, azaldu. Kontu eta, horrek egin du bitarteko episodi bat, eta izan zen Foru Aldundiko departamentuko buruak, deitu eskule, justo horreko legialdia amaitzea dagoela, eta bizi komentan zen, eta gero lehenko plenarak eta plenoan, esan zen iratzeri, urruko astean buelta batekeko udaleko zera, ze arretu egin baina Foru Aldundik ez zuen, justo konkretamente Pedro eta Arantzan txabola, zitzarmen bateko garaia esana, zerila baloratuko. Eta guk esaten duguna da, hortik pasa behar badaude errepidea eta bota behar badaude gauza, horre gauza guztiek baloratuta izan behar direztela. Horregaitik, alkate dekretoz onartu zen, bertan bera, abokatu nazio horrein, notikoki, beriztainagaz, ez oskonde, nahiz eta ja, iratik esan duguna gaitik, ezalako barrizta hitzarmena berez ezeukan indargarututa egoan, eta hasierako eperia bebai ja amaitute egon zen, eta berez ulertu behar zen amaitutzat edo ja buru balore barik edo egon zala hitzarmen hori. Erak izan duzku, komeni izala gazpet hartzea, eta guen zegoen ez estik emoten plenos egito, egiteko alkate dekretoz egizan. Eta hori bilatu zen Foru Aldundiek. Eta Foru Aldundiek horren ondorioz egitao txabula hori baloratu. Eta uste du gainera gaur okinberila egunen eurek egoteko eta proposatzeko euren ustez zein dan horren justi prezioa. Guk ez dakigune momentu honetan zenbat eskin idatzi, baina gozan egun horretarako. Baina, forma arazorik ez izateko, gai honek, iratek izan dago moduen, plenos onartu zen ez hitzarmena, plenos begai konbenida esatea, baina horrek ez tekola balio. Ez dira esaten dut, oinarrituta, gure bukatuak egindako txosten bat. Eta hori barreio komuniko gurekin, bai Javier Arrietari, bera bebai galako hitzarmen horren parte, eta bai Arantza eta Pedroli, emoteko epe bat zehozer alegatzeko, nahi izan ezkero. Edo zelan be, espaleki ezer alegatuko, alkate dekretu zeintako jakina azten horretan bai guinakien epea zehozer esateko eta alegazio bat badau. Orduan hori nitxaron beharko zen, hori jasotzen da bera zezaten da ben, eta zer ezpadar ezaten be, badau alegazio bat eta hori erantzun beharko zen. Zalantzari deko zuen, edo ez ez osarre horan arregiteko nahi, baina, Eurei esplikau jaki ja egoera eta zain jaki barriro eme bat edukiko da bela. Eta berresten badabe aurkeztoen alegazio, esati edoke, ez da aurkeztu dogunek, iso dau. Eta orduan erantzun bat mondiko jakien. Baina derrigor nazan, plenotik pasatzea. Ados, hitzarmena indargabetzeaz. Seigarrena, dekretuen barri egotea, dekretu dago, txosten euki duzue, eta dekretuetakin arazorik edo zalantzarik. Ez dago zalantzarik, irakurri dagoz eta baitze dagoz. Egin gozatxo bat, guk aurreko legalizan, dekretuk emote denun toki gobernu batzardian, hor konpartitzen zian. Eta, fetxen arabera ustez, 26 izan zen toki gobernu batzardian, akta eskatu dugu gorkoa, ez dugu jaso. Neuk ez du jaso dino. Gobernu batzordean komentau gendu nahu, eta hau nahi neban puntu honetara ekarri dugu puntu honetan, hori oraindik akta ez zegoelako. Baina bestela funtzionamendu orokorra dekretun barri emotea da, aditzera motea eta bat ez behu posizioak dekretuen jarraipen nahi izeteko. Orduan, gobernu batzordeko bileretan emongo da, gobernu batzordeko aktekin joango da, eta hori zu bidaliko jatzue. Orduan, hemendik aurrera ez da beharrezko izango plenotan hori. Ekarri dugu, hain zuzen, einbari dagoelako akta. Baina, ostantzien ez ditzakela ametik pasauko. Pero akta dago egin bizatuko dazu, ezta? Bai, gainera erabaki gendu, gobernu batzordean aktak EAJ-ari be eraraztie. Baina, eta iratzek, zaguzku, nesko duke. Nik harta dekote egin normalmente bizena daki hori, bai. Harina okituko egin da.
bakarrik jaten gainera, bestea zuek izaten duzuena. Akta inde dago, baina akta forma jauzotua eta jakinarazpenak eta jakinarazpenak bai urten berriz ikusi duda zanak irtenetan. Izango da bakarrik forma emotea, hori, beti imoten jakona aktari, eta ja hori txikun dagoenean, zuek. Eta ja, zinagotzien galderak. Bai, horreko baixe hasieran. Pentsatzen badiatze errementeria, pentsatzen zara han jasotakue, uste dut bere gara izen bide horrak aipatu gendula, eta idatziz aipatu dugu. Uste dut aurreko legan izan beti adostu dugula, ze data izan. Nik uste dut ebentzat iritziretuki data hori ez izateko, benetan. Uste dut persepzio hori, eta uste dut samaiak ez horreko zinegotzizik ez dukela persepzio hori egun diferentikan izaten zen, eta beti adostu izan dugu egune, bai? Eta barrenun asko guztu baten eman komunitatean egun egin duna, proposamena zen, zatorrela zuzendaritzatik, emendoko egu leire markoekea aztelenetan izateko, eta planteau zin beste aukera batzuk, jente batzuk ezaban ezagura dauz aztelenetan izatea, eta Parisekutan ipinizin bai batzordiek, eta gero dago kizioan plenu bai Parisekutan izatea. Eta gihazten gire nintzen, zeren baina beste guztizek alde gota ben, hendik altzaldetan gine baina eta jente asko zegoen prestatzaldetan izateko bai. Eta azkeni gehixen guk izaban berikun izatea eta berikun izango diaz. Orduen, horrela itxik ez, apurat berretzi aurretik izan duguna, ostegun altzaldetan izatetiana, jasoteko aktan, eta beste dozen egun ostegun altzalde izan eztik hori da. Nahi duguna, eta nik uste dut plenoak bai izen bidizela adostute. Tekniko dago izetik, besteak atzaldetik, baina pleno honek uste dut, izen bidizela danok adostute. Nik Luis erantzunen dutzuegu, idatziz, bai, 13 lagun dago zamen, eta ostegunak, batzuentzako txarto, eta beste askorentzako ondo. Martitzena batzuentzako txarto, beste batzuentzako ondo. Ez dutentzetan, hemen adostasunik lortu halko dugunik horretan. Ze nik markatu aldotzu da espera bat egun, eta badakik Garbine beste batzuk markatu alditxula, eta Marili beste batzuk, eta eskinake ados jarriko. Ez da buru gogorkeria, ez da ezer, eta segura da, bat hausaz, bebai, ez da baten edo besten kapritxua da, gu bat aukeratu azan, da ostegunak, bat ez be, jakitun, ez da lago modurik, ez dakit. Hemen esati edoke, batek, nik esan bakarrik, ez dakit, nik ez daukete sensazio hori plenuen datak adostute egintzezinik. Ez da hori nire sensazio hori. Gainera, gu bost ginen, eta gu bostok hau batez esan gendun arratzaldetik egokixago esala plenuk izetik, eta eskakunei kasu zikitzik. Bost pertsona niritzizek esan kontu nartu. Zu ezei zinen eta nahi xako zen duen goizetik den hori horan izango zen. Baina adostu zinik plenu, nire ez dagoet horren guruntaik. Bentzet, nire izjaten inoz preguntau, zunoz nahi zu, ez da bizen egunetan izango da plenu. Bale, izan ez da. Zeu gipintxe zen duen plenuan egunek, adostu zinek eta nik eskatu nebana, lehen esan duten moduen, da, zera, erritxartasuneko, bestela nik ezin eban etorri zeuek proposatu zen duen datan, eta beste inok ezeuken arazoik nik eskatzen eban egunien eitzeko, eta orduan onartu izan. Zeuek esan zen dino, esateko zein egunetan nahi zuen, ikusiko gogo, ez? Kontu da, berkaitzi, esateko zuen zeuek, eguaztenetan nahi dugu, ikusi geria zeinek aldaben eguaztenetan edo, ez? Nikola, ez da kudeak betxik ez da, arazoik ez? Gure, Garbinek, gure autu jarraitzen dagoen guztietan izatea, eta USI-ga eta atzaldetan izaten jarraitzuko da. Guri bekaso zikitzik, horrela itxik, pleno atzaldetan da, nire esan itxik proiektan momentu bat. Orduen, oin guri bezako zikitzen guztietan izateko adibidez. Hori bat. Eta gero, beti izan duten moduen, Aitor Diaga zango zera maietan, kontaktu zuzena berakin eta berain, eta baina lurraldetasun bat zauden, bera zegoena lehen izan duten moduen, bere proposatzea konzeptzetan izan.
eta beraz ipintxe zan da, berak eguzatazten bueno hori fetxi ez, no se esan dozte, eta aldatu izan da, eta beste ez da benin ezagezan, horrela, da. Orduan nik bozera maia zindu. Eta gero bakarrik bai heldu baten hemen, garbinik izan dago ez izagunetan, izango zen, batzorri bezidin zenula horrepini, eta koinziduitzen da badez. Plenu bai goizetan zabez, ordu bardinien, horrela etxik izan ipintzen plenue, batzorri esan, egun hortan ezin zana, plenu esan ipintzen. Bai, orduen, arkua emanan ikukio eta itorra dira. Bai, hoxe. Gauza berdinera goiez. Guri edo zen aztelera mantetzen egoztena, edo hori xeko. Baina, buena, sin más, sin más. Bakarrik, jasoteko eta esat. Nik nahiko nuke esan, Luis, guenetako proposamen hori, zu justifikatu izan doztezun moduen, holan adirazela dut, zure lan kontu doetxik dela, zure lan kontu doetxik. Orduan, nik gogoratu nahi dut, plenotara etortzea legez baimena daukezule, lanak baimentzen dutzule eta bideratu daukezule, ez ala beste bilera mota bat igual imitaue daukezune, eta dietak, hain zuzen, zeu behin osadiaz izatuztezu, edo itxedotzu, baina dietak dira hori konpentsatzeko, edo, ego aldiken alera ekonomiko bat, edo suertatu aldeatzun hori. Orduan, nik uste dut horretarako direla. Eta hemen batzuk, beharretik urten dire, ontsi bertan. Arratzaduko dugu dago esena, ulertu behar dugu, lan esparruan edo lan zerien, danok neuken dute, horratxe inotzut, ni justo ez dukete aparteko bai astelenak, eskatuko nuke, ez izetin, baina, izetautan be, ondoko nintzake. Baina, pentsatzen dut, liberaute zauzenak, zarela gainerako guztiak, pentsau nahi dut, egoerak askotariko egonek ezala. Orduan, nik ulertzen dut eta badakit, lan esparruan ez dagoezula, baimen hori badagoezule, eta orduan, ez dagoela holako oztoporik, holan ulertzen nik, ez? Lan esparruan hori aplikatuz mundu zizera apliketen da, sin más. Albazekin batzordi ebe, zu jartzen dozu eta gono datu itxegaz, eta guztu gore bakitzen dut izan batzordi, eta sin más, plenue, igual, bai, beste egon bat nahi xako gondura besteri bai. Ez, beste ingoi jarretzen da. Guztu eta regelitzu dara, eta zebro ondate dagoen, eta ez dago besterik. Bai, aurreko kontua zen, ni neurek baien askatu zerien, lehen datorko. Guk justifikazio bat, gure eskaeri arratzaudela gehiagana, egun justifikatu eta gure arrazoik egon menu zen. Garraiza izan barik, goizeko sortziek eta gaudenetan, pentsatzen dut asko begatxago edala, edo zeinintzat, plenora etorkie, arratzaudeko zazpiretan baino. Orduan, plenu bada, ez du parte hartzeko bakarrik. Herritxarrak parte hartzeko bada, nik uste dut, dudaik ez dagoela horretan, no seinal dago esetik zeuzer berezi moduen, baina nik uste dut, plenu herritxarrek zabaldu jakoela, bai da bai. Hori izan argudizko hori izan, eta nik argi ikusten dut, nosi sentidoren plenu. Listo, amaitutzat emoten dugu, hemen herritxarrak dagoz, eta idatzi herritxarrei berbie emotie, toketan izeten da, plenotan, berba, ez da? Principio pleno amaitu da. Gero ya zuetik agentia seguro zu berbain, gelditu alzari justamente, izan da beteko. Eta desiziko menaiak, bai. Pleno aia bukatuta dago, Amaitutzat. Pleno amaitu da. Gero, debate bat sortu dike eta aukeri egotizin egotzizik egotien ez. Baina irekiak, Batzarri bat. Listo? Badakazu ez esateko? Sales, asko zueto. Etorteko. Nik hori, pastoran instituzioen hartzen dut, herritxarrak hain parte bitxiak. Txukote batunaz, hartu da zerin, hain gente gizi ikusti, eta errezek egin interes gizi ikusti, zen hartzen dut. Baina, herritxarren zako licentzen dut duke arrozalde zegoela. Goizen, dan,